proiektuaren izenburuarekin lotuta, Euskal Hezkuntza Sistema, etorkizuna elkarrekin lantzen. Zer nahi dugu esan? Hai, etorkizuna elkarrekin lantzea ez dela, ba, segurazki gure gogoeta edo gure osnarketa begirada luzeko proposamen badela, eta bueno, kutxu edo estrategikoa dela edo ez. Eta elkarrekin egitea ez litzateke eragileak, bai, gisa guztietako eragileak, komunidade hori, herritar xumeak, soilak, ez, hezkuntzaz kezkatuta dauden horiek, biztan da, alderdi politikoak eta bardenek elkarrekin eraikitzia, ez, nolakoa beharko luken izan hezkuntza sistema hori, beraz, nolabait, auzolan estrategiko bat edo litzateke olako zerbait ez, auzolan bat edo irudikatzen duen nimeintzat, ez, hor, bakotxak bere ekarpena eginez eta bide hori pixkanak elkarrekin ibiliz edo, ez, amestu dezakegun zerbait litzateke, ez, uste zur. Bai, nik uste zukerran duzun bezala, urratxez urratxe egin behar den gauza bat da, sobera urrun ikusi gabe ere uste dute bere alakoan urratxe txipiak eman daitezkela, eta batez ere elgarrekin gogoetatu, batzu eta besten ikuspuntuak begiratuz, errespetatuz, eta bateruntzerako lan hori egitea, ez, uste dut biziki bide luzea dugula, eta ba, nahiz eta egin diren urratxak badela oinoa egiteko. Bai. Bai, zubi hori nola baitez, eraikitzen hasi beharko dugu.